Akerrak, adarrak, okerrak ditu dio erran zaharrak. Baina ez pentsa, hartza zuzen dabilenik. Iauteritako pertsonai guztiek orekak hankaz gora botatzen dituzte. Dena kasik aizu delako, maskak, kaskarotak, zirtzilak, halako pertsonai bitxiek animatzen dituzte ustaritzeko karrikak. Hau da, ustaritze, Lapurdiko inauteko arragoa. Nun, azken urteotan, hartzaro deitu festivala ospatzen den. Mil esker lagunak gurekin juntaturik hain zuzen ere iauterien aipatzeko. Felipe, lehenbiziko galdera, hartzaro deitzen da iauterien mementu hori hemen ustaritzen. Zer gaitik hartzaro? Hartza jakin behar dela aspalditik Europan zehar eta bereziki Euskoalegian izan da iauterietan ikura nagusia. Eta hartzaro, edera da izena nork asmatu ote du? Hartzaro jala goi urte sortu dela eta Daniel Landartek asmatu zuen hitz hau. Le carnaval, il démarre en fin d'année précédente avec tout un tas de répétitions, avec tous les groupes qui répètent, les créations au niveau des tobedacs, du théâtre, mais également les cache-carottes qui sont alors une traduction multiséculaire à Ustaritz. C'est la préparation initiatique pour beaucoup de jeunes au carnaval autour d'Hartzaro. Zea, imankizuna joan ala, aipatuko ditugu kaskarotak gazte batzurekin ere egonen maikira, gerosako, baina kaskarotaiek nundik datozen? Badakigu hori? Ez dakigu hain txusen, badira bizpairu ideiak. Azkena dela bizpairu urte ateratua dena, Nikol Lugarrok plazaratu du liburu bat, erranez, kaskarotak, iparaldean bederen, bohamiak, ekarri zuten, Indiatik eta guziak pasatuz Europan zehar. Zenta, aztarnak idazkietan agertzen dire ber momentuan. Aintzinetik ez dakigu. Espezialistaren aiztabaia da, ez dakigu. Hala ere badakigula, eskualde honetan bereziki, Ustaitzen, Kanbon, Espoletan, Azparnen eta guziak, aspaldinanik hor direla, noiztik ez dakigu. Eta dantzak egiten dituzte? Eta dantzak egiten dituzte. Hala ere, atxematen dugu, dantza antzekoak, adibidez, morrizko dantz Inglaterran, Espainian zehar, Italian zehar, nundik heldu dire ez dakigu. Europarrak, girago. Uaina, iautiri aldia egun bat izatetik behatzi egunetarat pasatu da. Pentsatzen dut hori guztiak suposatzen duela sekulako antolaketa eta zure ardura da beraz. Eta zer da beraz egin behar duzun guzti hori? Gure ardura da ekitaldi desberdinak proposatzea eta publiko zabalari zabaltzeko eta beraz mintzaldi, erakusketa, kontzertu, dantza ikusgarri, 11 ekitaldi desberdin ditugu, txindron txapelketa, eta gure helburua da ustariztar edo jende zabalena etorraraztea Hartzarora. Eta ustaritzeko kultur elkarte guztiak parte hartzen dute, eta ustariztarrak ere implikatzen dira, edo zirtzart, edo besnaz ere zirtziletan parte hartuz. Hain zuzen ere, aurten xantza izan dugu, zenta gure ekipa batek segitu baitu zirzak deitu ikusgarria, aurtengoa, oain ikusiko duguna, ondotik itzuliko gira noski ustaritzera, nun errekontratuko dugun, hemengo iauterian harima nolabait gauzen erraiteko, hau da, batieta meiztoi. Ordu arte. Besta abian da ustaritzen. Iauterien garaiari hasiera eman dio Hartzaro festivalak molde ezin hobean. Musika, dantza, bertsu eta antzerkia uztartuz. Gora Ipar Euskal Herri, LPPCI Komunitate d'Agglomération askatuta! Gora! Gure astapeneko nahia zen berpiztea ostegun gizena, nahi oso? Eta horren inguruan montatu da emanalditxo bat. Ni LPPCI aurka naiz funtsian.
gure artean, Sibelutarekin elkartzea Tutak izeneko sorkuntza hau aktualitateaz trufatzeko aukera da, horien artean herri elkargoan inguruan dien kalapitak. Lehen tutak bat ziren, horiek ziren gaua ziten ziren tobera biziki basak. Gazteriak esu zelaik noiten kontra, gaua zibiltzen ziren noit horren etxearen inguruan tutaka gau guziz, hortako tutak. Aldiuntan ustariztar gazteak berriki gertatu herriko historio baten parodia eskaini dute ere. Ikusite hemendik, katzu errementar! Gaur Saint-Luc eguna da! Saint-Luc! Ihiztari eta onjoketari baten arteko istilua. Artzaro festibala iparraldeko iauteri nagusienetariko bat bilakatu da. Artzaro deitzen da festivala. Zergaitik beraz baitit Artzari buruzko notifikazio hori, zergaitik Artzari eman horren beste leku? Leheneko ohituretan hemen, Uztaitzeko iauteritan eta Lapurdiko iauteritan, eta bazen eta hartza hor zen, bere jauna eta handerarekin. Bazen hartza betidanik. Eta ez da erraiten dute, hasteko, hartza dela, negua finitzen dela marka haren irazartzea. Eta iauteria nolaz neguaren bukaera eta primaderaren hastapena, bizia sortzen eta hartza itzartzea hori da seinalea iauteriak hasten aldira. Lapurdiko iauteri haietan, berezi haietan ustaritzen, pertsonaik batzuk badira eta kaskarotak beste hek ziren sekuran desageri. Kaskarotak beti bizirik izan dira ustaitzen. Salbu epe labur batez, eman ezan berroiko gerlan, bizpairu lau urtez gelditu dira. Baina betidanik segitu dute belanaldiez, segitu da hori eta kaskarota ohitura hori. Baditugu lekukoak, mila behatziuneko gizonak mintzo lehenoko kaskarotetaz. Eman ezan leheno beti soldadu servizia inaitzin, behar zen izan kaskarota izaiteko. Etzen soldadu servizia behar, etzen eskondoa izan behar, motiko gazteak. Hek zuten egiten kaskarota. Ez du sobera kaso egiten hori, baina... Batit mil esker benetan, zeren eta hor ilustratzen baita zer den ustaritzeko berezitasuna. Nolabait arragoa nik egan nuen bezalaxe nire presentazionean. Baina noski Lapurdiko iauteriak badira Azparnen, Uson eta nolaz ez Beskoitzen. 2005ean bertan egon ginen hain zuzen ere hartza iratzari zelarik. Ikus ditzagun orduko irudiak. Lapurdiko iauteriak zertan ezberdinak diren ari gira aztertzen eta ikusten gure txirrita honetan. Batez ere pertsonaiak ezberdinak baitira, ez dira Suberoko iauterietakoak, ala Nafar iauterietakoak. Hain zuzen ere, zirtzilak heldu zauzkigu mil esker gurekin juntaturik, zirtzila handere jaunak ez baitakigu, zuzen zeintzuk zareten, beraz zer dira zirtzilak? Egunon, gu ustaritzeko zirtzila gira, apepre xiluro gehi gira. Ketzalitugu? Baita, nahi atxar dezazuten pixka bat, gehiagi sufritu gure gaitikan. Beraz, gu ari gira kariketan dantza, musika eta kantuz, perkusioak, eta zanpantzaren abokatuak gira. Abokatu honak, ala zenta urte guziz kondenatua baita. Iduriz ez bidela inunak. Zenta zanpantzak epaitzen da, baina zer dela kausa ere bai? Zer gaitik? Zanpantzarek salatzen du egian gertatu den guzia urte batez.
Beraz, bukaeran, zanbantzak sutan ezagia da, jenatzen duelako. Eta beraz, gu hor gira defendatzeko, baina ez dugu lortzen. Jakin nahi nuke zergaitik xingola ederraiez ornitua diren zien jantziak koloretsuak, zergaitik autu hori? Gure jantziak koloretsuak dira, uda berriari ongi etorria egiteko. Eta esperantza dugu urtero urte hobeago bat pastea. Zirtzilak ez dira inoiz beltzaz emaiten. Ez da maskatuak gira, jendei beldur egiteko. Horregatik ere bat dugu gona bat eta galtza bat, ezakigu maskarekin ere neska edo mutiko bat giren. Hau da, jauterietan gauzak nahasten dira, dena aizu da, dena posible. Zirtziletan belaunaldi guztiak nahasiak dira, gazteak, zaharrak, eta denak elkartzeko parada bat da urtean behin. Horregatik ere ustaritzera arribatzen diren berriak gomitatzen ditugu urtero gurekin zirtzilak egitea, ez da dena irekia da. Integratzeko modu edera? Festa egitean, hobe da, beti. Esago. Ederki, ordean, mil esker gurekin juntaturik, libratzen zaituztegu, zien jauterietan aintzina segitzeko, pesta hon beraz. Bai, beraz, kaskarotak dira zinez pertsonai importanteak usaritzeko jauterietan. Jakin nahi nuke, beraz, zeintzuk zarete zer ordezkatzen duzie? Giren. Pitzu jauna ordean, zuritza? Kaskarotak dira erriko mutil gazteak, eta etxe pasten gira, eta hor baitugu pertsonai ezberdinak, dantzariak, eskalariak. Eta hontzat, jonek badaki ni baino bekio, zein diren pertsonai desberdinak. Eskalarietan badira bestagogiak, kotxumun gogiak eta pompierak. Gero badugu ensinari bat, eta gero dantzariak liberean. Be gure aitek eta dena egiten zuten, eta gero dantza hasi dugu 6 urtetan, eta txipidanik kaskarotak egite ditugu, beraz, Hortan sortu gira, hori da gure kultura, eta nahi dugu segitu, hori maite dugulako, eta herriarentzat ere importanta da. Jauteriak hasiak dira ustaritzen bezala, hemen eraitze deitu auzoan, joan den igandean, aro berriari, topa bai egiteko. Etxaz etxe alegerantza dakarte gazteek, herritarrak loriatuz, aspaldiko oroitzapenak berpiztuz. Ni haburan nintzelaik bazien gizon gazteak esposatiak, me alor horrek bestituak bakizu, bestituak hasten ziren avec de chapela limaleatzu eta maskatuak eta. Ez bazin ez da jen, ebe erran atxumanun norbet asteleenian, ebe haituko nintuen. Ustaritze, herri izatetik, hiri izatera tiragaten ari den nean, jauteriak urbanoak bilakatzen ari dira. Nortasuna galdu gabe. Felipe, musikari gabe, jauteririk bai? Ez da pestarik musikari gabe. Jauterietan bizki importantea da, bereziki buruma, atabalak eta azantza egiteko, gogoa txarra aizatzeko. Betidanik hori jakina dugu idatzietan edo jakileetan. Musika jauterietan bizki importantea da, gogo txarra aizatzeko eta biztan da, lurra, ama lurra, jazartzeko. Orduan, jazargiten, zuai esker eta musika.
kanpoan gaiteroak entzun eta, orain barnean aterpetu gira, hain zuzen ere triki eta panderoaren entzuteko. Haiek ere zien tresnak, musika tresnak dira baita ere, karrikako instrumentuak eta beraz bai pestetan eta nolaz ez jauterietan beren lekua badute, ez da? Egia da kontzertuetan ere baliatzen dira, behan batez ere erabilida trikia eta panderoa karrikan, serrietan, etxe kaskajotetan bezala, eta guai hemen ere iparaldean eta ustaritzen bat dugu talde nio bat hola ari dena. Zinez, alaia da, beraz, ustartze eder hori. Bai, alde batetik trikia melodikoa eta panderoa perkusioa eta hori guztiak animatzen du bai dantza eta bai giroa eta momentu gozoak basatzen ditugu hola. Ana, igande batez jauteri denboran, maratoi bat kasik egin duzi, zenbat denbora irandu zienak? Bai, egunean egin dugu joan astean, 12 horrenez kaskajoten zat, eta gero atxean eskidan lotu dugu Artzaro Festivalarekin animatzeko. Eta momentu gozoak hasten ditugu bai. Irlandan bada ere diatonikoa, baina esplikatu dautazu, hau pixkat ezberdina dela, kontaidatzu otoi. Bai, eskuinarekin diatonikoa da, ezkerrarekin aldiz, ez, beraz, eskuinarekin egin nahi du tekla batean zapatzen dugularik, eta idekiz eta etxiz, ez du bersoinu egiten, ez du bernota egiten, aldiz ezkerrarekin, bernota egiten du idekiz edo etxiz. Eromena da, hori, ez? Ongi ateratzen zera, beraz horrekin noski. Albezala. Ez albezala, baina gehiago. Hain zuzen ere proposatzen dut eta entzun dezagun pieza bat, egitan minesker gure txigita alaiturik eta beraz zuei uzten dizuet tokia. Minesker benetan. Emankizunean ikusi ditugun dantzek badute naski beraien importantzia jauterietan, baina baita ere ezagutuak izanen dira, desmartxa bat egin baituzkie UNESCO-rekiko ezagutuak izan daitezen. Zertan ziste? Diala 4 urte edo 5 urte hasi girela Lapurdiko jauterietaz. Inkesta egin, inkesta desmartxa egin, UNESCO-ra joteko ondare materiala ezagutarazteko. Beraz, lehenik izan zen inkesta animaleko bat, 30 urte iraunduena, Thierry Truffaut bururatua, Jean-Michel Guitxe hasia zen, Beti Bitilu eta guziak, baina berak bukatu zuen dola 5 urte. Eta aurten, berriz Paristikinik, Ministère de la Culture delakotik, ginen da emazte bat, eta harekin betetuko du fitxak, Frantzian mailan ezagutarazteko, eta handik, luzaz izanen dela ono, UNESCO-ra joteko. Ederki eta baita ere, ez da pentsatu behar, mugatzen dela tradizioari loturik baizik eta urte oroz eraberritzen dela, urte oroz sorkuntzak badira. Il n'y a pas de tradition sans création, parce que la tradition, à un moment ou à un autre, elle a été créée. Alors, comme on dit, elle évolue sans cesse. Il n'y a pas de tradition figée. C'est pour ça que c'est important des fois d'avoir des repères, des documents qui nous disent tiens, à cette époque-là, c'était comme ça. Autour de Artzalo, on initie 2 formes de création. Les créations liées à Yauteri, au carnaval, et après on intervient avec des professionnels qui font de l'encadrement, des professionnels de la danse, de la musique, du théâtre, de la mise en scène, et avec des amateurs. Il y a ce lien indissociable, je crois, entre pratique amateur
et professionnels qui encadrent toutes nos créations. Sorkuntza aipatu bai dugu, ikus dezagun orduan sorkuntza hori badator Olentzero, badator primadera, iauteriak ari dira pasatzen ere Uztaritzetik eta badator aro berria. Emeki txirita bukatzera doa eta iauterietan bezala Xanpantzarten epaiketa edo auziarekin bukatuko da. Aritz minesker gurekin orain juntaturik, hain zuzenene jakin nahi nuke zer den beraz epaiketa hori urte oroz egiten dena. Zer den epaiketa hori, beraz antzerki bat muntatzen dugu, Xanpantzar pertsonai zentral gisa. Eta antzerki hortaz baliatzen gira erriko aferak aipatzeko, baina ez bakarrik, izaitzen dira Euskal Herrikoak, Frantziakoak, mundu zabalekoak, eta trufatzen gira batez ere podereaz. Beraz, Uztaritzeko auzapezaz urte guziz, eta frantses podereaz ere, edo munduko beste pertsona batzuetaz. Eta helburua da, jendeak irri egitea lehenik, eta momentuko show bat pasatzea. Itza erabat libre da? Dena izu da, guk ez du, guri usten egiten nahi dugun, guzia erraiten eta egiten, gure buruari ez diogu sobera limita ezartzen eta pixka bat provokazioan ere sartzea maite dugu. Hainbeste aktore izaitea desberdin, ez dakitzen bat giren, berreun edo ez dakitzuzen. Eta herri guztiak parte hartzen du iauteri hortan. Eta belaunaldi eta badu bospasai urte gu girela, baina gu hasi ginen Mikel Zarraterkin eta abar. Eta haiek eman zuten guri antzerkiaren gustua eta hola. Eta guk lan bera egin beharko dugu, urtetik urtera, integratzen ditugu gazte berri batzu urte guziz. Eta noizbait gu ere zahartzean gelditzen ali zaiteko. Zirela gazte eta orduan luzaz segi zaitezte beraz bide hortatik ibiltzen, zinez erakagarria baita eta freskagarria. Hain zuzen ere, xantza badugu txirita egiten dugunok eta txirita segitzen duzutenok, zenet eta mustrakak edo errepetizio baten filmatzeko aukera baitugu. Orduan ikusiko duzie segidan nola hori guztia obratzen den. Xanpantzar irritaren zerbitzaia! Xanpantzar! Baina, erazo, ez zinenak jazilazo! Baina, Jesus bezala berriz piztu naiz! Eta gero fakar azoin du! Urremiak eta horiek animaleko kalteak sortuko ditugu bestoko ederunin! Baina, bat ere, Xanpantzar! Bat ere, aberastuko gira, Euskal Herriko kalitzak eginen ditugu. Laborantzan, lekuko mozkinak defendiatzen ditugun bezala, lekuko urrea defendiatu dezagun. Lurama egiten den bezala, egin dezagun urreama! Adiskideak horrela bukatzen da, gure txirita, errepetizioa haimatzear delakotz, baina instantean ikusiko ditugu, Asteart gizen hartan ospatu zen Xanpantzarten epaiketa. Hemendik 3 asteren burian elkar ikusiko dugu berriz ere, anartean ongi bizi, izan untxa. Aio!